Goizeko 9:08. Apirilak 21-eko hauteskunde eguna igarota argi dago alderdi bakoitzak zenbateko ordezkaritza izango duen negoziaketetan eragin ahal izateko. EH Bilduren kasuan gorakada nabarmena izan da, 6 jarleku gehiago eskuratu ditu koalizioak eta 72.000 boto gehiago eskuratu ditu. Horiek hala, 27 jarlekura berdinduta gelditu da Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Emaitza hauen inguruko balorazioa egiteko gurean da Oihana Etxebarrieta, EH Bilduren hauteskunde kanpainako bozeramalea. Egunon, Oihana. Egunon. Bueno, jakineko genuke zer nolako balantzea egiten duen EH Bilduk igande honetako emaitzez, horre babes gehiago espero zen, ala boto kopuru horietan kokatzen zenuten zeuen burua. Guke tendentzia horretaz aspaldi hitz egiten ari ginen, ez? Hauteskunde sumatzen genuen zerbait zen, eta egia da oso oso pozi gaudela lortutako emaitzekin, zuk esaten zenuen. Ez da soilik 6 eserleku gora egin ditugula, 72.000 bozka gehiago lortu ditugula, hori bada, tendentzia hori sendotzen duan zerbait da, eta hori garrantzitsua da, ez? Eta horretaz gain ere, nabarmenduko nuke, boto kopuruan, lehen indarra izan den, EAJ-arekin parekatuta gaudela eserlekuen kopuruan. Duela lagurte, 10 eserlekuko aldea genion bata besteari. Horrek demostratzen du Euskal Herria Bildu indartzen doan indar politikoa dela, espazio geroz eta gehiago konpartitzen duen eta geroz eta herritar gehiagorengana ailegatzen den indarra dela, sendotzen duan zerbait dela, ez dela bolatila den zerbait, eta bueno, puntu horretan gu oso oso pozik gaude eta iragarpen guztiak betata, bai. Horre, bigarren kanpaina astea apur bat astinduagoa izan zen, bizikidetza aipagai izan zen. Uste duze horrek ere eragina izan zuela igandeko emaitzetan? Ez dugu uste. Agustia, ustezko kerietan sartzea, balantze horiek egitea zaila da, baina ez zaigu iruditzen esandakoa tendentziaren baitan izandako igoera bat izan dugulako. Herritarrek hori eskertu dutelako, edo nolabait konfiantza hori jaso dugulako, konfiantza handia izan da, gehitu duguna. Beraz, ez dugu uste horre eragina izan duenik, ez. Horre, bada, elementu esanguratsua, zer nolako emaitzak izan diren udal hauteskunden ostean, bai Gasteiz, bai Durango, baita Gipuzkoan ere, horre, uste duzu, jendeak aintzat hartu duela akordietan gertaturiko horiek eta oraingoan ere, hori, iltzatua gelditu daitekela bozkatzailearen buruan? Bai, zalantzari gabe, uste dute Eibar ere bai, aipatu dezakegu Euskal Herria Bildu bertan azken denbora honetan eta kanpainan zehar mahaigaineratu genuen konpromiso batzuen baitan lan egiten ari da, ez? Dela Gasteizen kasua adibidez, lehen indarra izan arren eta EAJ-ak eta PSE-ek, ez? PP-ren bozken bidez gobernu eskuratu arren guk hor jarraitu dugu indar politiko bezala arduraz jokatzen eta besteak beste adibidez, herriarentzako, hiriarentzako beharrezkoak ziren aurrekontuak eskuratzen lan egin dugu. Hori da gure lan egiteko modua. Guk ez dugu sari eta zigorren politika batean sinisten, uste dugu esaten dugun horretan lan egiteko konpromiso osoa dugula, noski aspiratzen dugula gobernagarritasunera, noski aspiratzen dugula, ez, espazio konpartitu horietan indarra izatera, baina uste dugu gobernagarritasuna sari garenan justuki herri eta hiri hauek demostratzen dutela gobernu akordioetan egotetik kanpo ere badagoela herri eta hiriko politikan eragiteko eta akordio horrietan eta gobernagarritasunen aritzeko bestelako modu bat, ez? Eta hauek demostratzen dute hain zuzen egiteko modu hori, eta beraz, bai, uste dugu gure politika munizipalistak bereziki, zeozer baldin bada Euskal Herria Bilduren zeinua da udalgintzan egiten ari garen lana, horrek demostratzen du, esaten dugun guztia, egiten ari garela, praktikan jartzeten saiatzen ari garela, eta hori dela,
instituzio guztietara eraman nahi duguna. Hor kasu esanguratsua ere izan da geografikoki Bilbon gertaturikoa, gutxi gora bera, ba 305.000-306.000 bototan ari gara, kalkuluak botatzen Bilbo kenduta, baina hor 28.000 boto inguruko tarte bat badago, hau izan daiteke hauteskunde hauetako gakoetako bat. Are? Bai, Bilbo handia, ezkerraldea, Bizkaia oro harrez esaten genuen proportzional alki herritar gehienen bozkak behar dituen herrialdea direla, bain zuzen herrialde poblatuena delako, ez? Eta garrantzitsua da asmo partidista batengatik edo soilik botoetan gora egiteagatik oso garrantzitsua da ezkerraldean Bilboaldean Bilbo handian gertatzen ari denaren inguruko analisi onak egitea eta horiei begirako politika konkretuak ere bai mai gaineratzea, ez? Eta agerikoa da hor oraindik ere Euskal Herria Bildu indartzen doan indar politikoa bada ere, ez? Ba badagola langa bat, gainditu beharrekoa, eta bueno, ba uste dut garrantzitsua dela nik nabarmenuko nuke adibidez, ez? Azken lau urteetan ezkerraldearentzako proposamen politiko konkretu bat mai gaineratu dugula ere bai, gure Bizkaiko bozeramaile Iker Casanova eta bere talde guztiak, ez? Hor lanketa bere ezia egin duela, beti hor egon direlako hori mai gaineratuz, ez? Ze garrantzitsua den herritar gehien dituen zonalde honentzako espezifikoak diren planteamenduak egitea eta ustut ba norabide horrek ekarri duela igoera bat, sakondu behar dugula zentzu horretan eta saretze horretan hiri herri hoien arteko saretzea ba oso garrantzitsua da ba politika horietan aurrera egiteko eta aurrekoan esan nuen elkarrizketa batean behar dugu Euskal Herria Bilduren gobernu bat inguru honetan zeren Euskal Herria Bildu probatzen duenak gero badaki zer den hori. Ba, lanketa hori ere akaso ikusita, kalkuluak ikusita, zifrak ikusita, lanketa hori egiten jarraitzeko ba, apustu ere egingo da, hori, neko argi duzu hori. Bai, zalantzari gabe izan behar du. Eta hor, ba, ekarriko ditutona, horko gure militante bilkide guztiak, ez? Beti dabiltza hori mai gaineratzen, ez? Eta nolabait esan dizuet bat esaten, ez? Konturatzen zarete hemen zenbat garen, konturatzen zarete hemen zer nolako testu inguru konkretuan bizi garen, desindustrializazio prozesu oso gogor batean, ezkerraldea bereziki hori degradatu arazi duten eta ez ahanztura eraman nahi izan duten zonalde oso aberatsa da. Herritar pila bat biltzen dituna egun prekarizazioaren bidea hartzen ari denez, makro eraikuntza horiek guztiak biltzeko espazioa bilakatzen ari da, bueno, ezkerraldea guk bizirik eta herritarren bizikalitatean hobetuko duen espazio gisa ulertzen baldin badugu, zalantzarik gabe apustu egin behar dugu bertako gure militantzia ere babestuz, hori ere sendotuz eta Bizkaia mailan ere merezi duen tokia eskainiz zonalde horri. Ezkerraldea Bilbo handia esango genuke bai. Horre orain negoziatzeko garaia ere heldu da. Deitu du alderdiren batek EH Bildu edo EH Bilduk deitu du norbait? Ez, guke esan genuen hor errespetuz jokatuko genukela eta lehen indarra den horri utziko geniokela, lehen urrats horiek eman ditzan eta beraz, bueno, kasu honetan Eusko Alderdi Jeltzaleari dagokio hori egitea. Momentu honetan, gutxienez nik dakidala, hasierako mezu trukak eta horietatik, esan du, zorion eta analisi, ez, lehen gaueko horietatik aparte, inor ez da gurekin harremanetan jarri, Eusko Alderdi Jeltzaleko inor ez da gurekin harremanetan jarri, eta uste dugu, haien pareko eserlekuetan geratutako indar politikoa izanik ez, hor gutxienez ez, lehen kontaktu horietan egotea ezinbesteko izango litzatekela. Ikusiko dugu horre
horren baitan ere, beraz guk gure analisiak eta urratsak zeintzuk izango diren erabakiko dugulako. Horre, pareko geldituta eserlekuetan, horre legebiltzarreko saio horretan lehendakari hautatzeko Peio Otxandiano aurkeztuko da? Ba, hori aztertzeke egongo da, ikusita nolako, ez, elkarrizketa abagune zabaltzen den edo ez, nolako gobernagarritasun proposamen mai gaineratzen den edo ez, oraingoz entzun dugun guztia badirudi, ez, klasikoa den bi alderdien arteko paktu banaketa batera mugatuko dela. Horren aurrean noski baloratu beharko genuke ez diogu aterik isten horri. Horra, aukera anitzak badaude, batetikan gutxiengoko gobernuren bat egotea, alderdi ezberdinekin akordioak egitea, beste aukera, aukera orain artekoa, bi alderdiren arteko gobernu bat osatzea, baina horre elementu bat ere bada, atentzioa deitu dezakena, Gipuzkoa kasu, hain justu horre lehen indarra EH Bildu izan zelako, eta gaur-gaurkoz, aurrekontuen baitan, blokeoa da nagusi, 2024 garren urterako, eta orainikan horre legegintzaldiak jarraipena duka, beste hiru urte gelditzen dira. Akaso Gipuzkoaren egoera bera sarliteke negoziaketa hauetan? Ez, guk ez dugu kromotrukaketarik egiten, instituzio bakoitzari dagokion espazioa eta eztabaida elkarrizketa dinamika zabaltzen diogu. Agerikoa da, harreman hobek eragin dezaketela ere bai, ez? Harreman naturalizatu eta normalizatuek eragin dezaketela bestelako espazioetan, baina bata ez da besteagatik negoziak eta horretan sartzen eta ez dugu momentu baten ere ze hori planteatu. Baina bai, esan eko nuke ez Gipuzkoako gaia mai gaineratu duzula, orain hauteskunde osteko negoziak eta prozesu honetan ereduen arteko talka bat eman daitekela eta guk etengabe mai gaineratu dugula eman liteke, ez? Diot, Gipuzkoan erabaki zen, ohikoa zen eta haientzako ohikoa zen gobernagarritasun eredu klasiko horri heldu eta alderdi biren arteko paktu batera jotzea bestelako indar politiko, alderdi politikoekin elkarrizketarik izan gabe. Gainera, ikusita nolako minoria egoeran egiten ari ziren hori. Guk behin eta berriro esan dugu euskal jendarteak eta kasunetan Araba Bizkaia eta Gipuzkoako jendarteak eskatzen du bestelako eredu bat eta elkarrizketaren hasieran hori esaten nun. Badaude mila modu hori egiteko, ez duela soilik zerikusirik izan behar gobernu baten antolaketarekin, baina bada gobernu horrek datozen lagurtetarako izango dituen dinamika garrantzitsuen analisi konpartitu bat eta gutxienez helduleku konpartitu batzuk izatearekin. Ez gabiltza horretan, oraingoz, ez? Edo gutxienez, esan dakoa, bezala elkarrizketarik egon, baina badirudi hori ez dagoela jokoan, eta uste dugu hori hankasartze bat dela jendeak saritu du, eta behin eta berriro gutxienez kanpainan, ja ez hasiera batean Euskal Herria Bildu horretaz bakarrik ari zenean, beste alderdi politikoek ere amaitu zuten elkarrizketaz, eta gobernantza kolaboratibo edo kooperazio arlotaz hitz egiten egon zien. Ez baldin badugu hau hasieratik egiten, gaizki biliko gara, ez? Eta uste dugu momentua horretarako badugula. Hor zentzu horretan ere gakoa izango den elementuetako bat izango da, autogobernua, estatusa, baina kanpainan behintzat ikusi zen alderdi sozialista nahiko gotortua dagoela bere posizioetan elementu honetan hizkuntza ereduetan baitan ere, aipatu genezake adibide txiki bezala, horre gotortze jarrera hori egongo balitz, jai izango luke horko gobernantza eta akordio kolaboratibo horiek, ez da? Hain zuzen, eta badira maigaineratu ditugun bi afera oso garrantzitsu. Orain egingo dugunak izugarrizko eragina izango du ez datozen lagurtetan, baizik 4, 8, 10 urtetara begira. Estatus politikoan jauzi bat eman nahi badugu, orain da momentua, inoizko abertzaleen eta erabakitze eskubidearen aldeko indar nabarmenena duen legebiltzarraren aurrean gaude, eta aukera ez badugu orain baliatzen, noiz. Eta
norri utziko diogu aukera hori baliatzearen batuta, ez? Edo nork emango du oniritzia horretarako. Akordio klasikoek ikusi dugu azken lagurtetan eragin dutela errotonda autonomista batean buelta eta bueltaka ibiltzea. Helduko diogu elkarrekin honi, aprobetsatuko dugu daukagun indarra horretarako, guk uste dugu baietz, guk uste dugu aukera badagoela, eta Euskal Herria Bildu horretarako prest dagoela. Eta berdin esan duzunarekin, hizkuntz politiketan gure langileria publikoa, gure hizkuntz perfilen sendotze bat, gure administrazioaren euskalduntzea, gure herritarrek euskaraz bizitzeko eskubidea bermatzeko, gure esku dago lege sendoago bat osatzea, hau guztia babestuko duen zerbait egitea, eta inoizko abertzaleen euskararen sustapenerako politiken aldeko indarra daukagu. Baliatuko dugu hori orain, orain da momentua, orain da oldarraldi judizial hau inoizko handiena dena, denean, baliatuko dugu, guk uste dugu baietz, eta gu pres gaude horretarako. Akordio klasikoek, esaten genuena bere garaian, ezinezko egingo dute, paktatu den horretatik kanpo bestelako biderik egiten. Eta beraz, hankautxi edo eskutxik ibiliko gara, edo eskulotuta hobeto esan da ibiliko gara, hainbat eta hainbat gaitan, ez solik autogobernuari eta nazio eskubidei dagokienean, baita politika ezkertiar eta pertsonen ongizatea ardigunean kokatu ezaketen bestelako batzuetan etxe bizitza esaterako. Hor, goiz honetako egunkarien lerroburuak hartuz gero, egia da, pixkat, atentzio ditu, nola esaten zuen, rotonda autonomista, hor, behintzat, badirudi pixkat, bidea edo aruntza joan daitekela, ohiko akordio bat egongo litzatekelako, EAJ eta PSren artean, antzekoa gertatuko balitz, hor, EH Bilduk zer egingo luke? Begira, kanpaina esaten genuen, antzeko formulek, antzeko politikak ekarriko dituzte. Beraz, orain arte gauden tokira ekarri gaituzten politikak egindako akordioek eragin baldin badute, akordio berdinek, politika berdinak eragingo dituzte. Egia da, Euskal Herria Bilduk, inoizko indar eta parlamentari kopuru handiena eskuratu duela, eta beraz, noski guk hori baliatuko dugu, beti esan dugu, gobernutik soilik egiten den zerbait, politika gintza instituzioetatik haratago ere bai egiten dela esaten dugu, baina instituzio barruan ere oposiziotik egiten da, eta guk gure indar guzti hori baliatuko dugu kanpainan zehar, aurker maigaineratu ditugun konpromiso horien alde, bultza egiteko. Galdera orduan izango da, besteek zer egingo duten horren aurrean. Horre, EH Bildu kanpaina honetan izan duen balio nagusienetako bat, izan da ilusioa zabaltzearen bera, nola mantentzen da urrengo hauteskunde zikloa heldu bitarte? Mantentzen da, zalantzarik gabe, maigaineratuz hartutako konpromiso horiek, ez? Edozein espaziotan landuz, hau da, gobernu batean, zein oposizioan. Eta konprometitu ginen hori politika konkretuetan islatzen dela erakutsiz, ez? Eta alden neurrian noski eraginkortasun hori eta politika hauek aurrera eramaten direla lortzetik, ez? Hor buru belarri arituko gara. Baina mantentzen da ere gure altxor preziatuna den politika gintza municipalistatik, ez? Pertsonen bizitzetatik gertuen dagoen horretatik. Ikusi dugu hauteskunde hauetan, ez da soilik saritu, edo ez da soilik babestu, saritu agian batzutan hitz oso itxusia delako, ez da soilik babestu hor ginen legebiltzarkidea osatzeko ekipoa. Babestu da Euskal Herria Bilduren proiektua. Guk ez dugu politika partzelatuta ulertzen. Legebiltzarren egiten dugunak reflejua du politika municipalistan, eta hor egiten denak batzar nagusietan, eta hortik Madrilera, eta buelta. 360 graduko politika bat da gurea, komunitatean egiten duguna, beraz, hori guztia, babestuz, hori guztia etengabe jorratuz, eta politika horietan albezain aurrerakoienak eta albezain politika askatzaienak mai gaineratuz eta hor aurkituko gaituzte beti.
tokatzen zaigun tokian hortxe egongo gara beti. Horre, Zurine Rodríguez kazetariak egindako elkarrizketa batean, adierazi zenuen ore bat, izango zela urrengo Jaurlaritzako berdintasun sailburu izatea, honek arrautza eragin du, Imanol Pradales berak erabili zuen hau eztabaidan, honen baitan, zer nolako erreakzioa, gorroto mezua jaso dituzu? Gorroto mezuak ez. Ez, baina, bueno, egia da sareak azken aldian, bueno, geroz eta gehiago kostatzen zait jarraipena egitea nire sare soziali egia esateko, ba hori, mezu asko jasotzen ditulako. Egia da momentu horretan, bai, ba, rabots pixkat bai sortu zen. Neri sareetakoak baina gehiago, ba, momentu horretan agian gehiago eragin zidan, hori, ba, eztabaida publiko batean kontua agertzeak, ez? Eta, bueno, erreflexio batera eraman ninduen, ez? Ba, esaten nuen, hainbat gizonezko haien burua proiektatzen dutenean, eragingun ezberdinetan eta ardura postu ezberdinetan egoteko, bueno, oso naturaltzat jotzen da, gaina ustut horrela behar duela izan, eh? Aspirazioak dituzunean, aspirazioiek mai gaineratzea lasaitasun osoz, munduko gauza normalen alitzateke. Kontua da, emakumezkoek egiten dutenan, eta kasu honetan, nire kasu etzen horrela, zen eri, bueno, galdetu zitzaidan, ea ikusiko nukeen, bueno, gustatuko litzaidaken edo, eta esan, pues, evidentemente, ore bat izango litzatekela, baina, hori, emakume batek hori egiten duenean, bueno, saritu baino zigortu egiten da, zalantzan jartzen da, esan dituen hitzak, egokiak ote ziren edo ez, inkluso ez. Bueno, batzuk agian, bueno, reflexionatu beharko lukete, nik neuk ere, bai, ba, zer pentsa eman zidan moduan, beste batzuk ere bai pentsatu beharko lukete horren inguruan. Baixetasun guzti horiekin gaitzen gara, Oihana Etxebarrieta, eskerrik asko gizonetan gurekin izateagatik. Mi esker zuei.